Hemen gaude Amurreko igoera solidarioan, aurten Apafai ere parte hartu du, eta bueno, hemendik bezarka beroena aiaraldeko aur guztiei, espero dut Gabonak ondo pasatzea, zorionak eta urte berri on, eskerrik asko. Urte honetan izan da 9. Ja daramagu urte asko egiten, jendeak ezagutzen du, hala eta guztiz ere guraldia aurten izan da, pues ez da ona izan, baina bueno, jendea animatu da, gauean kontzertuetan pizka egon zen momentuak euria egin zuela eta ez zen asko egon, baina bueno, pozik gaude, azkenean Apafairi ikusgarritasuna eman diogu honekin, ari da hasten eta haientzako izan da importantea, aber ze diru kopuru ateratzen dugun, baina bueno, batzutan gauza hauekin, eguraldiarekin eta hori, pues ezin zara heldu nahi duzun kopuruetara, baina bueno, datorren urteari begira, pues igual aldaketak egiten dugu, izango da 10. edizioa, egon gara hitz egiten gauean buelta bat emateko gauzari, baina bueno, ikusiko dugu urtean zehar, baina bueno, pozik baratzen dugu. Egon dira 16 orduak beteta jendez, igo dira tontorreraino ordu guztietan. Hemen gauean giro polita egon da jendearekin, pasatu du ondo eta bueno, pozik gaude.